Gaurko saioan galdera sakon eta pertsonal batzuei helduko diegu, baina komunitate bezala guztioi eragiten digutenak. Eta hasiko gara nola eraikitzen dugu geure burua eta nola eragiten digute harremanek gure identitatean. Horrelako galderak botako ditugu gaur, gaur 4 ahots ditugu gurekin, oso ezberdinak, baina elkarrekin lotuak partekatzeko eta hausnartzeko gogoz. Hasiko gera Beñat Olea Iruretarekin, influencerra, aktorea, diseinatzaile grafikoa eta ilustratzailea. Ongi etorri, Beñat. Eskerrik asko, ongi etorri. Eusko Princes, disiplina askotako artista, ikusizko, soinuzko eta simbolikoaren bidez moldeak apurtzen dituenak, kaixo eta ongi etorri. Kaixo, arratsaldeon. Germán Urteaga, Garmendia, entrenatzaile pertsonala, kirol psikologoa eta transaktivista, plazer bada gurekin izatea. Berdin, eskerrik asko. Eta Xabin Fernandez Zubeldia, kazetaria eta aktorea. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eta ikusleok, adiegon, saioa amaitzeko zuei emango dizuegu hitza, beraz buruan bueltaka dituzuen galderak gorde, eta amaieran parte hartzera gonbidatzen zaituztegu baita zuei ere. Eta orain, has gaitezen galdera handi batekin, simplea dirudiena, baina barrura garamatzana. Nor naiz ni? Bizitzaren une askotan gure burua definitu behar izaten dugu, lan batean, kurrikulum batean, harreman batean, edo sare sozialetan, baina definizio horiek ez aldira beti azalekoak. Zertan oinarritzen gara geure burua definitzeko orduan? Beñat? Ez dakit nik esango nuke, nik beti emoziotara jotzen dut. Osea, nik beti irrika sortzeitena izaten da, hori, ez dakit kreatiboa izatea edo sormenera jotzea, orduan nik garrantzi gehiago ematen diot, ez dakit bakoitzaren bizipenei, gustuei, edo ez horren beste zenbat diru irabazten duten lan konkretu batekin, edo, ez? Orduan, ez dakit, nik emozio ematen diot garrantzia. Xabin, zure kasuan? Ez dakit, nik uste dut, 40 urte betetzera noala, baina oraindik ez daukatela erantzun garbirik, ez? Galdera handiegia dela eta terapian ibili nahi zenean adibidez, askotan hausnartu dugun galdera bat dela, ez? Nor zara, ez da erresa izaten, askotan, bazuk diozun bezala, erresagoa da definitzea zure burua besteen aurrean zerbaitegatik, zerbait konkretura bideratuta, baina gero zure bakardadean eta filtrorik gabe nortzaren erantzutea ez dela hain erresa, edo niretzat behintzat ez dela hain erresa izan. Eusko Princes? Nire ustez, gaur egun, nahiko argi dakat nor nahi zen, egia da ezin detela eman definizio batola sakona, baina nik uste baita nire kasuan ukiditudan harremanak bizitzan zehar eta nola ez ditu nahi zen eta ikasi dut ni neu izatea ez, nola bait. Eta, bitxe. Eta uste dezu denboraren poderioz aldatu egin dela? Hombre, bai, desente egia esan, azteko zu ez itzezea modu batea ez, adibidez nire kasuan, ez itzezea pentsatzen norbait zehala, ezeana, eta zure harremanak eta zure ingurua pentsatzeu beste pertsona izehala ez, orduan ez itzezea modu batea ezeana. Eta horrek erakartzeu gero trauma batzuk ez, nola bait, baina baita trauma horietatik baita ikastezu zu zeu izaten. Germán, zure kasuan? Ni oso ados nago Eusko Printzesek esan dunakin, egia nor naiz ni, galdera hori, Xabinek komentatu duen bezala, oso potentia dela eta ertz desberdinetatik heldu diezaio keula, baina, orokorrean uste eta askotan, nor geran definitzeko, zuk esan dezun bezala, kurrikulumera edo jotzen dugula, edo ze ikasketa egin ditut, ze lanetan nabil, nik galdera hori entzuten detenian, izango da nire bizipen propioaren gatik, baina bai asko lotzen detela nire gizon izatearekin, ez da? Nire etortze zait, Germán Urteaga naiz eta gizona naiz, ez da? Kasu honetan, gizon trans bat. Orduan, niretzako, personalki, bai dakala bastanteko garrantzia eta asko lotzen detela genero identitatearekin. Etengabe etiketatzen gaituen mundu honetan, nola deskribatuko zenukete zeintzuk zareten benetan egiten duzuenetik edo kanpokoek ikusten dutenetik harago? Hau da, nola uste dezute etiketatzen zaituztetela zuei? Zuek zeure buruari jartzen dizkio zuen adjetibo berdinekin?
argi dago ez, ze azkenen nik, irudi bat ematen dut, sare sozialetan edo, ezagutzen hauen jendean gana, asko, kaletik ere esaten jatea, bitu, bazuke euskarazko eduki egiten dezun hori zea, edo marrazkilaria zea, eta jo, nik uste danok askoze sakonago gehala, eta ez dakit, adjetibo askoze gehiago dauzkeula, sakonago dauzkeula gure barnen. Orduan, niretzako, uste bizitzan zailena edo interesgarriena izan da, ez daugarri horiek benetan zintzuk dien ikastea, ez? Berak esan duen bezala, nik adibidez terapia nunen edo Euskal Herritik irten eta Bartzelonara jo nunen, niretzako modu bat izan zen, ez dakit pixkat egalak zabaldu eta benetan zein nahi zen ezagutzeko aukera bat, ez? Orduan, oraindik esango nuke nire burua ezagutzen ari naizela. Nik uste horri inguruak asko eragiten dula, ez? Ze ingurutan tokatzen zaizun aztea, eta ze ezaugarri dituen inguru horrek, ez? Eta ni naizena, seguru hor barnean dagoen hori, nolabait ezberdina izango dela jaio naizen lekuaren arabera ere, ezta? Ni herri txiki batekoa naiz, eta azkenean nik uste dut horrek ere eragin duela nolabait nire izateko eran. Ez dakit benetako izateko eran, baina bai munduari erakutsi diodan izateko era horretan, eta gero lanarekin lotuta, iruditzen zait baita ere publikoaren aurrean lan egiten dugunean, bai, nahita ez irudi bat ematen dugula, eta seguruenik gehienetan ez datorrela bat bakoitza sentitzen duenarekin. Baina, hori ere zaila da batzuetan, ez? Maskarak, nik askotan aipatzen ditut maskarak, ez? Eta maskarak eta filtroak, gaur egunain modan dauden filtroak, etengabe jarri dizkiogula gure buruari. Eta filtroak kentzea da zaiena, ez? Ikaste prozesu horretan norabait iristea ez dela erresa. Eta gauza bera ere, etiketa hori jarri beharra, ez, jendeari. Oda, zertarako jartzen ditugu etiketak? Ni naiz ni, eta zergatik jarri behar ditugu? Guk ere jartzen dizkiogula, ez da, bestei. Seguruenik, ez? Nik orain dela gutxi hitz egiten nuen emakume hijito batekin eta berak esaten zidan. Hijito eta hitz egiten duzuenean, beti etortzen zaizkizue, molde beretsuak, ez da? Eta egia da, inkostienteki denok ditugula moldeak gure buruan, eta norbaitek zerbait esaten diguenean, gure buruak beti automatikoki molde horietako batean sartu nahi duela nolabait, ez? Eta hori dagoela katxa. Eta zuen nortasuna etengabe mugimenduan dagoela sentitzen duzute? Nik uste nortasuna azkenian, oso zabala gala, eta nik nire kasutik hitz egingo dut, iruditzen zait zenbait gauza estatikoak diala, eta beste zenbait gauza etengabeko mugimenduan daudela. Osea, nik adibidez beti esatet, ni mutil jaio nintzen, beste gauza da, gizarteak ze sinestarazi zidan, eta nik ere neuruari ze sinestarazi nion, 25 urte arte, naiz eta 3 urterekin ja esan nun mutila nintzala, baina hori, maskaren asuntua ez da, maskara batekin. Behar izan nun bizi guztian zehar, baina orduan hori, nire kasuan mintzat bada estatikoa, generoari dagokionez, baina gero beste zenbait gauza daude, ez dianak hain estatikoak, ez? Lehen adiez oso parrandazalean nintzen, oain naiz parrandazalea, ezagit, lehen hau fitnessa ez nuen nola apenas ezagutzen, oain fitnessa nire bizitzan mugarria da, osea, orduan, zenbait gauza aldatzen juten dira, beste zenbait gauza egual ezain beste, edo ez. Orduan, uste alderdi ezberdinak dazkala nortasunak. Zure kasuan? Nik guztion ikuspuntua partekatzen dut, eta baita eskertzen dut galdera, ze egia da azken urte honetan, desente nola baita reperkusioa eukidet, o azitudan ere fama sare sozialetan eta egia da kalean ikusten detena, jendeak etiketatzen nauen modua, askotan ikusten dut gaur egun, eta urten batez ere ez, nola gugea, nola herriak botatzen ditugun gure teiatua, ez? Bestak beste, igual ni kaleatatzen naiz ez, eta badaude fan askota, eta zea, seksiena, guapena, politena, neskena, emakumeena, dena zea, ez? Eta egia da gero zu jutezela zure etxea, ez? Eta gauzak aldatzea baita, ez? Igual ez zea hainbeste ateatzen kalea, o isiluitezea askotan, igual zispasin bat eukitzeko, o orduan egia da landu behar dela baindik. Baina zure kasuan, ze paper jokatu da euskerak zure eraikuntza pertsonalean? Hombre, esan nahi, ni euskararen kulturaren parte naizela esan dezaket, eta euskara nire parte da baita ere, ez? Eta beti esaten dute, adibidez, jaioterritik ies egiten dugunen, edo jaioterria atzean uzten dugunen, askok ez degula
gure bizileku bat edo aurkitzen, ez? Pixkat nomada moduan gelditzen gehala. Eta nahi adibidez, nik esan dezaket nahi kontrakoa gertatu zaitela. Osa, nik Bartzelonara jo nintzen duela 10 urte, eta ez dakit zentzua dauken, baino euskaldunago sentitzen naiz. Euskal izaera mantentzen duzu. Bai, eta euskera faltan botatzen dut, eta gure kultura piloa maite dut, orduan, niretzako sare sozialak ere izan dira, itzakia bat berriz ere, ni euskeraren barnean sartzeko, ez? Nire ingurunean faltan botatzen ulako, nire ama hizkuntza dalako, eta bueno, hori, aprobetxatu dut pixat jolas horretan sartu, eta gure kulturaren ikerketa bat ere egiteko, eta bueno, aldeten moduan, lehioetxo bat iriki eta jendeari horri buruz hitz egiteko, ez? Orduan, nahi zentzu horretan euskerak asko lagundu dit, edo asko eman dit. Zure kasuan, Xabin? Bueno, nik ere, ama hizkuntza izanik, nik bizitza guztia euskeraz egin dut, naiz eta nire familia erdia asturiarra izan, ez? Orduan nik bere badukat nire zati asturiarra, baina nik uste dut euskerak bai definitzen gaituela nolabait, eta nire kasuan, krisi existentzial horietan, euskaldun izateak bai errotzen hau nolabait, ez? Nik hori oso argi daukat, oso euskalduna naiz, eta hori bai da nire izaeraren parte, eta oso harro gainera. Balda une giltzarri bat, zeinak zuen burua berriz definitzera eraman zaituzten? Wow. Ni pixka bat etengabe, eh? Bai, bueno, giltzarriago, azkenian nik hori transizio prozesuakin lotzen dut erabat, ez? Hori 3 urtekin esan nun, mutila nitzala, baina ikusita ingurukoek eukizuten erreakzioa, broma zala, eta eskutatu egin nun, eta gero 15 urtekin nire buruari berrize galdetu inion, mutila nintzen, kriston bildurra ematezian, neska guztoko nitula ere inorketzekin, 15 urtekin 11arekin kontuatu nintzen, eta 16 urtera arte inorketz nion esan, ordu, mutila nintzala nire buruari onartzea, are zaiagoa zan, eta bildurra espanikoa ematezian, ez? Orduan, gero, 21-22 urtera arte, eskutuan eraman behar izan nun, eta aldatu ez, eraldatu ez zanin, baina nolabait maskara hori kendu ahal izan nun 22 urterekin, eta fuertia jebila da nik beti esatet, hainbeste urtetan eskutuan edo bizibehar hori, eta gainera erreferente gabe, babesi gabe, ez da erresa, baina ingen nun. Uste duzu orain erresagoa dela? Gaur egunean? Hori persona bakoitzari galdetu beharko genioke, baitare realidade desberdina daude, segun eta nun bizizean ere desberdina da, ez da, orduan, nien ez hausartzen esatera, baina bai iruditzen zaiala, behintzat Euskal Herrian, orokorrean, bisibilidade aldetikan, ikusgarritasun aldetikan, aurrera pausu desente eman diala, eta, adibidez, nimatzen naiz, DBH neonian, DBH, batxillergora arteko nire eskola prozesu, ikaskuntza prozesu guztian, sexologiaren inguruko klase bakarra eukinun, eta hor ez genuen transexualidadea ikusi, homosexualidadea ere justu, aipamen bat uste tegintzula behin sexologoak, eta listo, eta baina aldiz, zentzu hortan, bisibilidade geixo entzat, badaola iruditzen zait. Bai, guztiz. Egia da guk ez dakaula manual bat transizateko, ez da nolabait, ez daude pauta batzuk. Bakoitza daka bere esperientzia, bere ingurumena, bere dena, eta horren arabera moldatu itea zure bizitza, ez? Eta adibidez, nik partekatzet baita asko, eta egia da, betidanik jakin dezula, ez? Baino ez izezean momentuan, ez? Bada hor momentu bat, zukite zenitun gauz batzuk adin batekin, batian gauz horiek gaizki daude jendiantzako, eta orduan ezin zaizkizu gustatu eta ezin zea hori izan, ez? Eta orduan nola jutezea ez ditzen, eta momentu batean iristea momentu bat zure bizitzan, ezin dezuna gehiago, ez? Aizeala ukitzen harreman batzuk eta pertsonekin ezean ian zu, bera, ez? Eta orduan egia da hori bastante tristea dela, gaur egun bizitzea. Orduan, Euskadi aldetik baita, egia da, Osakidetza aldetik baita, bastante esto dago, bastante visibilidadea daola, ez? Eta sozialki baita, badaola mugimendu bat, nik enuna ikusten, baina egia da, ni gazte naizela, nire momentuan ez da, enun eukia referentzia bat, inor, harremonak erakuste zitunak, eta aukera oiztenuna, ez? Hazen aukera hoi euki, baina bai prostituzioan, o bai
marginalizazioan. Historian zehar egia da harremanetan aurrera pauso handiak eman direla, eta azken hamarkadetan are gehiago, baina askotan kanpoko harremana hitz egiten dugu eta ahaztu egiten dugu oinarrizkoena, ez? Norberarekin dugun harremana. Beraz, hona hemen galdera, zer ikasi duzue azken urteotan gure buruarekin harremantzeko moduaz? Nik esango nuke horri lehentasun eman behar zaiola, ez? Beraiek azaldu duten bezala, nahi adibidez, nire nerabezaroan asko kostatu zitzaiten nire sexualidadea onartzea, ni nor nintzen onartzea, eta nire bizitza blokeatuta ukinun. Nik ikusten nun, nire inguruan jendek, ez dakit harremanak zituztela, bikoteak zituztela, eta ni blokeatuta gelditu nintzen, nire bizitzan horietan existitzen. Ez nulako nire realidadea onartzen, ez dakit, beste sinesmen batzuk neuzkalako, beste balore batzuk nitulako, eta igual pixkat, beldurragatik baita ere, ez, ingurukoek, nik aurrera pauso bat eman izan banu, hori nola hartuko luketen, edo, ordu nik usteet, hor nire arazo izan zela, beste gukiztazketen beldurroiek lehenago jarri nitula, nire zoriontasuna baino. Orduan, txipa aldatu nunen, eta erabakinunen, lehenengo ninagola, hori izan zen modu bat pixkat hori, ez? Egalak iriki eta nor nahi zen bide horri ekiteko edo. Nik uste hor dagoela dakoa, esan duena hori, ez? Nik uste erabat ados nago, eta ni ere oso ataskatuta egon naiz denbora luzez, eta ikasi dut kolpeak hartzen nik uste dut. Eta batzuetan esaten dut, etengabe, ez dakit armairu bat den, baina etengabe ateak zabaltzen ibili behar izan naizela, ez? Esparru ezberdinetan, ez? Txikitik handira pixkanaka, ez? Baina nik txikitatik izan ditut olako, momentu batzuk zeinan uste dudan nire burua aldatzen hasi zela, nera bezaroan beste kolpe batzuk, eta heldutzen joan nahi zenean, saiatu naiz gehiago nire burua entzuten, ez? Baina oraindik ere prozesu horretan nago. Sexualitateari begiratuta, herrian lehenengo pauso batzuk eman, naturaltasunez eraman nahi horretan, eta zuk agian oso seguru daukazu zure buruan egin nahi duzuna, eta ze pauso eman nahi dituzun, ez? Baina oso zaila da inguru guztiari begiak estaltza edo zuk begiak estaltza eta ez eukitza kontzientzia hori, ez? Orduan ez da erresa izaten. Gero, seropositiboa naiz, duela 11 urte jaso nuenik diagnostikoa, eta hori izan zen azkeneko kolpea, ez? Berriro ere orduan, uste nuenean, ni neu nintzena, erakusten ari nintzenean, eta gustora nengoenean, horrek berriro ere bildurtu ninduen, eta berriro ere kaiola barrura eraman ninduen, ez? Orduan gerora beste hamarkada bat egon naiz ataskatuta, agian neurri berean ez, baina nik uste dut ezaugarri ezberdinengatik asko garela oraindik ere ataskatuta daudenak, eta agian ez dugula aitortzen erabat, baina barruan badakigula oraindik ere esparru batzuetan falta zaigula, oraindik portzentai bat gu geu izateko, ez? Agian pixka pesimista naiz, nago pixka pesimista momentuan agian. Komentatu dezue leno terapia eta zeure buruarekin ere lantzea laguntza eskatuz, ez? Nola zaintzen dugu geure burua? Nola uste dezue zaindu beharko genukeela geure burua? Terapia jutea egia esan, mundu guztiai gomendatzei jot egia esan. Iruditzen zait gauz bat gaur egun oso basikoa, sare sozialekin eta den, konparizio pilo bat daude denboa guztin egunero, eta adibidez, behien arira, nahi nire endokrinoak esan zian historio bat bezala ez, eta nahi horrekin zian klik buruan ez, eta egia da, gu bezalako jende askok, pasatze dugula bizitzan parte oso handia jendia eroso sentiarazten, ez? Zure burua ezagutu gabe jendiai eroso sentiarazten. Eta orduan behak esan zian, bida soziedadea da Tetris bat bestela, ez? Eta zuzea beste fitxa bat. Eta askotan ez dezuen kajatzen, ez? Eta ez da fitxa, ez dala ondo, baizik eta askotan posizioa ez dala egokia. Orduan nahi horrek baita esan zian, pentsarazi zian, eta momentu hortan baita inaiz pixkat mariloki. Orduan, karo. Aktitudea dakat bizitzan kontra. Eta egia esan, momentu hortatik, eski igual zian dena, izango naiz, eta gero sorpresa asko hartu nituen, ez? Adibidez, transizioan, batez ere emakumeztanean, beldur gehien emateizu gizonan ikuspuntua, ez? Porque nik esaten un en plan, dazkadan referentziakin, emango jaten hemen paliza bat, izango naiz prostituta, jonkia, eta ez dakiz gehiago. Eta
ikustezu ez, esan duen bezala ez, zure ingurumenan arabera eta dena, nahi harritu zian adibidez emakumean reakzioa, eta gizonena baizik harritu, porque nik bizi nun, nire edadean inunian taula, nire adineko mutilei, izan zen batez ere como alibio bezala ez, behientzako, porque ez zuten ulertzen oso ondo zein nintzen nio, zein nintzen ni, eta esan unian ulertu zuten. Eta emakumeak aldiz nola zitzen gaituzten gure kontra den guztien jotzen eta konpetitzen eta dena, bai ikusi nun, suposatzen nun izan barziala lagun honenak, eta izan zian como transfobia positiba ezaten bezala ez, galderak ite izkizut eta hola, eta badia oso transfoboak batzutan jakin gabe. Eta horrek asko harritu zian, egia esan. Jo, hain komentatzen duzun honekin lotuta, eske nire gertatu izan du zait, nik egia esan, nire inguruan eta denek hartu dute oso ondo, eta ez zorionez zentzu hortan transfobiarik bizi izan, baino gero egia da, igual, pentsatzen dezula, persona batzuk ez dutela hain ondo hartuko, guk ere gure aurre iritzi propioak dazkagulako, eta gero, eurei esaten diazunean, nire gertatu zait, sorpresa hartzea onerako, eta baino ez zanka sartzea ez zerekin lehenengo momentutik, ze bueno, hasieran, igual, normala izan daiteke nahi gabe, baina hanka sartzea, ostras, da igual, hor da gauden zenbait pertsona, demente abierte esaten dana, ez, gure irikiak, ezakize, eta igual, hanka sartzen dute nahi gabe, baina, bueno, ikaskuntza prozesu batean daude, eta, ulergarria izan daike, beste persona batzuk, iruditzen zaizunak, pixka bat arazo gehiago edukiko dituztenak edo, eta konturatzea, ez dagatela inongo arazorik, esan diezun momentutik, german moduan tratatu zaituztela, ez diala izenean ekibokatu behin ere, edo pronombreekin, eta, ostras, hor ere, sorpresak jaso daitezke ez, onerako eta ez hain onerako, eta niri hori gertatu zait. Nortasuna gainera ez da bakarrik norberaren barne prozesu bat, ingurune sozialekin isla ere bada. Familia, lagunak, komunitateak, leheno komentatzen genuen ere bai, sare sozialak, kultura, deno gaude beste batzuekin lotuta, gero ez da gehiago, eta harreman horiek gure norri izatea baldintzatzen dute konturatu gabe ere. Inork ez du bere burua bakarrik eraikitzen, referentziak hartzen ditugu, harremanak ditugu gure inguruan, hori dela eta zein harreman edo komunitatek uste duzue izan dutela giltzarri izateko indarra zuen burua ulertzeko moduan? Nik esango nuke lehenik eta behin familia, ez? Azkenen jaso dezun eziketak eragin zuzena du zure personalidadean, baita ere txikitatik bizi izan dituzun esperientziekin, ez? Baina nik esango nuke beti beso zabal jaso nautela etxean eta euki dituten bildur guzti horiek seituan ezabatu zaizkiala. Orduan esango nuke behaiek giltzarri izan diala eta jarraituko diala izaten inguruan dituten bitarten. Eta bigarren esango nuke igual, Bartzelonan edo sortu duten bizi berri horretan, sortu duten sare seguru hori, ez? Azkenen ni neu izateko gaina izela bertan, inolako arazoi gabe eta horire baloratu behar dela. Lagunak, lankideak. Bai. Xabi, zure kasuan? Bueno, nik ez dut nire familiaren kontra egingo noski, baina batzutan ez daude. Baina nik uste dut familian gandik ere zenbait gauza erentziaz jaso ditu dala, ez? Eta agian ez atozenak erabat nirekin bat. Eta urte askoz sinistu dudala ni ere horrelakoa naizela, eta agian ez naiz hain horrelakoa, ez? Eta ez dute lagundu zure prozesu horretan? Bueno, ez dakit lagundu, beraiek errespetatu baina nolabait inkonstientekin ikuste dut beraiek ere arautu dutela nolabait gure bidea edo, gero bestalde noski nik eman dizkieten disgustoekin eta nik eman dizkieten sustoekin oso harro nago eta beraiek ere ikasketa prozesu bat eraman dute aurrera, ni lehen komentatzen aritu zareten gauzen arira, ni neroni ere batzuetan beldur naiz hanka sartzeko segun eta ze gaietan, ez? Edo ze termino erabili behar dudan hanka ez sartzeko, ez? Orduan, ni konsiente izan da puntu horretan, nire gurasoen paperean jarrita esaten du, beraientzat ez da bat ere erraza izan. Orduan,
ari gara prozesu horretan eta oso harro nago, orduan nik familia beti alboan izango dut, baina nik uste dut gehiago lagundu didatela, espero ez nituen pertsonak. Norbanakoak, igual bizitzan gauza batengatik edo bestearengatik topo egin pertsona batekin, eta agian uste duzu ez duzula inbesteko gertutasunik eta nolabait hasten zara hitz egiten, eta agian askatzen dizu korapilo bat denbora nor barruan zegoena, ez? Bai? Eta gertatu zaizkit horrelakoak, eta oso barruan ditut, eta pertsona horiek oso bereziak izango dira betirako niretzat, ez? Agian bereik ere ez dira oso kontziente egin dutenagatik, baina simpleki igual lagundu didate ia oharkabean. Zuen kasuan, zein izan da zuen giltzarririk handiena? Egia da, familiak lagundu du bidean, egia da, baino ez dut uste, adibidez nik nire burua ezagutu duten momentuan, ez dala izan nire familiai esker, baizik eta bakardadean, guztiz, intimitatean. Esan nahi dut adibidez, nik nire bezaroan, nitun nire mutilakin komentatzen askotan, ez? Adibidez, zure nire bezaroko crush bat. Ez daki nola esan crush bat, da naiz millennial. Ez daki nola esan ulertzeko, baina ulertu jaztue. Adibidez, crush bat, ez? Hola hitz egiten. Ta nik pentsatzen momentu hortan, naiz inoiz kontuatu, baino ez dazkata inbeste, jendian media bezala, esan nahi dut, igual, heterosexuala naiz, igual mutilan fijatu ordez, nire referentzia guztik zian, en plan, neskak ikustea pelikuletan, serietan, eta nolabait hortik inspiratu, ez? Nire burua ezagutu, intimidade hortan. Eta konturatzen naiz gaur egun, ez? Nire bizitzai errepasoa egiten, eta esaten, eske egia, nire bezaroa desberdina izan da, nire infantzia desberdina izan da, eta ez da izan okerragoa, izan da desberdina, eta jazta. Eta egia da, nire kasuan, bakardadean gehien bat aurkitu naiz. Nik nire kasuan, lagun minak eta familia zalantzari gabe, nik haurtzaro oso politia edukinun, oso positiboki gogoratzen den haurtzaroan, nire bezaroa ea ez, hori gorputza aldatzen hasi zitzaian gauza komplikatzen juntzian, baina, familia eta lagun minak, beti hor daudenak zalantzari gabe, eta gero aipatuko nituzkela, niretzako erreferente izan dian youtuberrak, gizon trans youtuberrak, nik orduak eta orduak eman izan du ditut YouTubeen sartuta, batez prozesuaren hasieran, eta publikoein aurretikan, eta nik beti esaten den nire erreferentiak YouTubeen aurkitu ditutela, eta nolabait oso garrantzitsuak izan dira nire prozesuan, eta baita ere lehen aipatu dezuek, nire kasuan nire psikologoa ere funtsezkoa izan da, bera gainera gizon transa da baita ere, orduan aurkitu dut pertsona bat zentzu pila batetan ulertzen nauna, kostatu zitzaian, berekin ematea, kolonbiarra da, online iten dugu, eta urte asko daramatzat berarekin, eta eskerrak aurkitu nun, egia esan. YouTube komentatu duzu, leno ere sare sozialak jarri dira mahai gainean, askatasun gehiago ematen digute, edo presio handiagoa? Nik nire kasuan, niri askatasun handia eman dit, baina ulertzen dut askatasun handia eman diezazuken bezala, presio handia ere, aldizula, eman hau igual zuek hobeto. Nola bizi dezuek sare sozialen presioa, askatasuna? Ez dakit, azkenen enpresa pribatun esku dauden sare sozialek ere ez dakit ze puntuaino, zeuki eman dezaketen askatasuna. Baina, presioan ikuset hor garrantzitsua dela zuk ze garrantzi ematen diozun horri baita, ez? Nik uset jakinin behar dela pixa distantzia hartzen, objektibotasunakin behiratzen, eta ez dakit, osasunak entzaizun momentutikan, igual ez da zuretzat. Osea, pixkat ez, hor ikasin behar da, hori ikasketa bada. Zuk asko erabiltzen dituzu, sare sozialak. Bai. Geroz eta ezagunagoa zera gaina sare sozialetan. Egia da bida, gaur egun netzako, aske sentitzen nahi sare sozial batean. Baina egia da nien nintzanean, askoz presio gehionekan Eusko Printzes enintzanean. Ze asko, en plan, konparatzea, karo transizio batean zaude, orduan oroitzet momentu hori, sare sozialak momentu hortan, bastante traumatikoak, ez? Hasta 20 momentua, ez? Ez ditut, gaina kontuatzen nahi zoain hitz egiten, nik leno enitula hainbeste erabiltzen. Enun hainbeste erakusten ere burua, enun hainbeste, o igual bai, musika referentziak, linkak daula, baino ez nere burua. Ta gaur egun, kontuatzen naiz, aske sentitzen naizela, ze egia da,
gauzonak, volumen kopuru gauzona handiagoak dianean, txarrak baita, ez? Eta kontuatzen naiz, badibidez, bi komentario txarrak baldin badazkat, eta egun honak enaiz gatzen bi txarrekin. Igual zaizkit, egia esan. Igual zait Jose Antonio 84 zesan nahi dun. Igual zait guztiz. Orduan kontuatzen naiz, momentu honetan aske gozatzen naizela, baita euki behar da nire ustez konsumo konstiente bat, esan nahi dut. Ezin zea konparatu modelo batekin dela 2 metrokoa eta 40 kilokoa, esan nahi dut. Asumitu behar deu nola da gure gorputza, zintzugean, eta lan hori behin inda alditugu sare sozialak ondo erabili. Filtro hori gabe erabiltzen dituzu? Bai, nik bai. Bai, eta uste duzu atzean dagoen norbaiti laguntzen ari zarela? Ez dakit, nahi pixkat beldurra ematea erreferente bat izatea egia esan, porque esan deten bezala bastante mariloki naiz. Agian norbaiten krasa, zea. Agian, beria seguro. Baina nik uste, nire perfilak sanoak diala, libreki diala, igual zait, ze fisiko dakazun, zein ez, netzako, en plan, zuk zure proiektua defendatzen badezu eta baldimazkazu argumentuak defendatzeko, pues nik sinistun got, eta jazta, igual zait zure aspektu fisikoa, zure hautsa, zure dena. Nik, alaitz, zarranaren diskurtsoarekin, pixka bat, karo, nera benintzenean internet orduan iritsi zen, nire etxean internet gabeko garaiak bizi izan dituen, ez? Orduan, harremantzeko garaian ikuste dut sekulako askatasuna eman dutela. Nik gogoan dut kaixo.com izeneko chat bat, lehenengoa izango zen euskeraz, ez dakit, baina ni goratzen izan sartzen nintzela, modu klandestinoan, inork ez harrapatzeko, baina hor kasi beste mundu bat ireki zitzaidan, eta harremantzen nintzen goierriko beste pertsona batzuekin, baina iaia beste unibertso bat zen. Egia da gaur egun sare sozialegiak sekulako bueltak eman dituzela, eta berriz ere, beste irakurketa bat egin beharko litzatekela, baina nik uste dut sekulako askatasuna eman duela, eta ni nera benintzenetik gaur egunera uste dut gauzak zorionez asko aldatu direla zentzu horretan. Ez bakarrik ikusgarritasunaren aldetik, baizik eta beste realitate batzuk ikusi eta harremanak izan beste realitate horiekin, ez? Eta lehen hori asko zer ezaiagoa zen niretzat bintzat. Agian harremanak eraikitzeko ere erresagoa egiten da gaur egun, edo bere garaian nola izkutuan ibili behar ginen. Erabat, klandestinoa, Erabat, inork ez harrapatzeko eta inork ez jakiteko gainera zein zinen zu, ze gainera anonimotasunetik hitz egiten nuen, nik behintzat, ez? Bai, sekulako abenturak, hor, bai. Bateren bat kontatu nahi dezu? Bueno, nik esango nizuken nire lehenengo bikoteak edo nire lehenengo harreman gizonezkoekin izan dako harremanak, ez lehenengoak, baino asko sare sozialei esker lortzen nituela. Ze ni legorretakoa izan da, ni Ordiziko jaietara joaten nintzen, Zaldibiko festetara joaten nintzen, edo esan nahi dut ez nintzen bestelako ambiente batean mugitzen, ez? Orduan, etzen erresa ligatzea. Eta ligatu dut, zorionez ez dut arazo handirik izan, baina beti izkutuan. Eta, sare sozialoiek laguntzen zidaten, aurretik harremanen bat egin eta ezagutzen nuen norbait. Gero, kaso egiten ginen, modu klandestinoan, tabernan. Karo, eske, ematen du gerragaraiko historia kontatzen ari nahi zela, baina... Ez. Baina eske ez da inbeste denbora pasa. Gaur egun ere zita itxuak ere egoten dira. Bai. Niko gogoan dut, Zaldibiko festatan ligatu nuen behin, sare sozialetan bitartez ezagututako pertsona batekin, eta lehen aldiz ligatu nuen publikoki tabernan, eta niretzako Zaldibiko festa horiek izango dira betirako aztezinak. Eta ez nuen beste munduko ezertxo ere egin, ez nuitzen ez dut uste muixuka hariko nintzenik taberna barruan, baina gauzak lasa egin nituen lehen aldiz, eta oso pozik joan nintzen etxera. Gehiago ez duen ikusi muti hori. Bueno, baina ligatzeko aplikazioekin ondik ere gertatzen da, ez? Enbatek erabili du ezakit Grinderra eta inork ez du horpegirik erakusten, lotxagatik edo ez dakit ematen dor, ez dakit zer nolako eskaparaten nengo bagina bezala, ez? Ordu niko indik usteet nolabaiteko klandestinidadea batez ere hori herri txikitan edo ematen dala. Ordu uste doindik tabu asko hautsi behar ditugula eta ez deula horren beste kontuan hartu behar besten iritzia edo besten aurre iritziak, ez? Pixkat... Gertatu altzaizu, argazki desberdina erabili duen norbaitekin gelditzea? Baita edo nereak azaldu dia, ez dakit, Granadako herri batean esan zen, perfil bat aurkitu zure argazkiekin.
Orduan danetik ematen da, baina bai, nik akordatzen naiz, hori pixat, armairutik irten itzanen, ez zait espresio gehi gustatzen. Baina, bueno, paus hori eman honen, kristoneko lotxan euken, nire burua erakusteko, publikoki erakusteko, norbaitek ez dakit kaletik ezagutuko tenin duen, eta bain txorakeri bat irutzen zait, baina, bueno, hori prozesua da, ez, zure burua ezagutu arte, eta beldur guztiek pixat atzean utzi arte. Kolektibo baten parte izateak adibidez LGTBIQ+, horrek ez aldu nolabait anistasunaren beraren adierazpena baldintzatzen? Netzat ez. Ez. Osea, bueno, ulertzen den nondik doan galdera, baina nik LGTBIQ+ kolektiboa mugimenduan barruan errealitate pila duela ulertzet, bueno, letrak ikusi besteik ez dazkau, eta letra horien barruan ere errealitate desberdin pila daude, eta gero ja errealitate horien barruan ere persona desberdinak. Bakoitzak begia. Orduan, niri etzait limitantia edo iruditzen, osea, baldin eta ulertze baldin badagu, gaina iruditzen zait, hain zuzen ere kolektibo honen parte baldin bagea, ulertzen dugula, bueno, nik behintzat ulertzen dut, desberdinak gehala, eta nizan daitekeela gizon transa, nire ondoan beste gizon trans bat adibidez, eta erabat desberdinak izango gehala. Badakagu ze komunian, baina beste zenbait gauza desberdin edukiko ditugu, ez? Eta hain zuzen ere kolektiboaren parte naizelako, niri behintzat erresago egiten zait hori ulertzea. Egual ez banintza kolektiboaren parte izango elitzai daki hain erresa egingo ulertzia, desberdinak gehala, ez? Eta desberdintasun pila dazkagula, naiz eta berdintasunak ere eduki. Hoi da, egia da, kolektibon barne egotea ite izula konektatzea kolektibon barnen bertan daudon beste jende batzukin o beste realitate batzukin, ez? Zen igotzen izadibidez sare sozialekin, egia da gaur egun ere, ni mileniala izaten, euki ditutela baita en plan konbertsazio klandestino horiek, eta zure burua ezagutzeko, diala, kriston txamoia, oso traumatikoak. Eta egia da baita, internetek eman ziala beste erreferentzi bat enuna, ez? Izan zala, lehenengo aldiz, 16 urtekin, 15 urtekin, lehenengo emakume transgenerokin hitzeitea, gainea, oso random bideojoku baten bitartez, guztiz. Eta orduan kontatu zian errealitate bat, ez dana prostituzioarekin zer ikusia o ez zerekin, ez? Eta juntzait zure harira baita. Kolektiboko parte izateak ez pixkat sentikortasun hori, sensibilizazio hori iruditzen zaitu. Hoi da, eta baita horren harira, demostratzeko baita, errealitate asko daudela, ez? Bertan barne, dakau adibidea Carla Sofia Gaskonena, ez? Hautemateala baita, zu adibidez izateagatik pertsona transgenero bat, izan bartzeala Maria Teresa de Calcuta. Esan nahi dut, denekin izan bartzea kriston empatika, kriston etika eta kriston dena, eta inorek ez daka zurekin. Orduan, nekin ez badak, jendiak ez badaka etikanekin, nola aukiko etnik. Esan nahi dut, hoi da bakoitzan lana, ez? Adibidez, Carla Sofia Gaskonena izan zen, beha dela emakume transgenero bat, eta izan zen kriston buia eukiztulako komentario arrazistak. Ez daude ondo, baina eske beak, ez du izan behar Maria Teresa de Calcuta, esan nahi dut, gaizki dago, evidentemente beak inzitun komentarioak, baina hautematea kolektibokoa gehalako, izan bar gehala Cruz Roja. Eta ez daula. Baita, kolektiboaren barruan ere badaudela fobia batzuk, ez? Eta badaudela ez ikusi batzuk, eta deneti dagoela, baina nik uste dut, bestalde, babes bat ematen digula baita ere, ez? Eta kolektibo bat sortzen da zerbaitegatik baita ere, ez? Normaltasuna lortzeko, bai, claro, behar batzuk bazeudela, eta taldea egin eta indarra bateratua izatea, behar horren erantzuna ere izan zela, bere garaian. Bueno, eta gutxiengo batzun, hori, giza eskubideak ere aldarrikatzeko, ez? Ez dakite, ilustratzaileak batzen dian bezala, ez? Lan baldintzako betzeko, guk ere ustez, gure errealidadeak normalizatu behar ditugula. Sindikalizatu. Nola bai. Babes hori, ez? Bainat, baina esatezun horrekin, ez? Nik adibidez kolektiboan bai aurkitu dutela. Babes hori, hasieran igual internetek eman dian babes hori, gero,
pertsona gehiago ezagutzen joan naizen enean ere inguruan, sortzezu babesare hori, eta laguntze dizute zure prozesuan ere. Bai, baina egia da baita, ez dakit gizon transgenerokin gertatzea, baina emakume transgenerokin askotan ikusten da hau, dala gure artean, nahi ez da pasatzen, baina egia da nire transizio hasieran pasazitzaitela, eta dala ez dezula eukin nahi nola baiteko harreman asko beste emakume transgenerokin, zedakazu hor kriston eztabaida zure buruan zispasin horrekin, eta orduan karo, beste emakume transgenero batekin ikusten bazaitue, orduan jakingo gutezu baita transgenero zehala. Jo, bida, bai, eta nik hori ez dut bizi izan, eta uste izan daitekela adierazle bat, emakume transek azkenian, nik beti esate dut ez, gizon transok transfobia bizi dugu, baina emakume transek transfobiaz gain matxismo ere bizi dezute, askoz presio gehiago dakazute, eta nik adibidez hori ez dut bizi izan, eta segura aski ez da kasualidadea. Hoi da, gure kasuan ere ustez, batez ere, gero ia ikastezu, eta guztiz moldatu itezu zure burua, eta ikustezu ez dala hoi arazoa, ez dala beste emakume trans bat zure arazoa, para nada. Baina egia da hasieran eta batez ere adin batean itezunean, nire kasuan bezala nahiko gazte. Nola dakazu inbesteko grina zispasinakin eta guzti horrekin, nola baiteko retxazo modu bat bezala dakazu komunidadea, porque la marraxek esan zuen bezala, dala beste emakume trans bat interneteko ospetsua, beak esan zuen, askotan nola guk bizitze dugu eta pairatze dugu matxismo bat, emakume zisak baita dakatena gehi matxismo bat, trans izateagatik, gehi transfobia generala. Hoi ez bizitzeko askotan ez dugu izan nahi kolektibokoak, izan nahi dugu soziodadekoak, gero izan nahi dugu emakumeak eta gero ja kolektibokoak, ulertzen? Hor gatazka bat dago, eta da ez daolako informazioa egia esan, eta ezin dugu ez da ere errua bota inorriz, seguraskin ere emak eukiko bazitun referentziak nik 7 urten nitunean, seguraski zeo zein gozula, baina jende guztiak esate baio, el niño es maricón, pues el niño es maricón. Ulertzen, eta de repente el niño no es maricón. Eta etzeola informazio hori ez. Karo, orduan nik ezin dut errua botan nire gurasoai, porque nire gurasoak dira, pareja bat oso arrunta heterosexuala, tradizionala, baina irekiak dira. Baina, karo, ikuste dute umia hortakoiekin, eta umia itakoia guzti zaizkio, eta punto. Umiak nahi du peluka, umiak nahi du ez dakizte. Eta umiakoain, ez dakit, bakarrik, lagunak dazka eta denak neskak dira, ez dakit marikoia izangoa, eta derrepente irista egun bat, ez dala marikoia ia umia. Eta behaien barruan ez du txirriatzen, baita da liberazio modu bat bezala, porque ez dute ulertzen oso ondo baita. Agian gurasoi ere prestatu behartzaile prozesu horretarako? Bai, nire ustez. Bai. Jende guztia nire ustez, porque aldezuki biloba, edo zer, lagun bat, mismamente, bizilaguna, edo zer. Baina bai ala diez nik kasuan, nik gizona nintzala esan aurretikan negurasoak prestatu nituen. Egia, gero, banekin ondo hartuko zutela, ezautze zituzten inguruan ere kasu gehiago ordurako, eta banekin ze ikuspegi zeukaten, orduan ez nekan bildurrik, baita ere, 22 urten ezkan, eta porrukesa ez bazuten hon hartzen, garbinekan nire bidea inbehar nula ez, baina, bueno, egia da, negurasoek, 70 urte dazkate, eta ni jaio nintzanean, errealitate honen inguruan ez egiten ezer. Orduan, geho nik guatzen naiz, esan nienian gizona nintzala, galdetu niela, amai galdetu nion, baina zu bazen egin, eta esan zian, nik uste nun baietz erantzun goziala, eta esan zian, planteatu dezu ino, susmoren bat. Bai, susmoren bat, eta momentuan ez ez esan zian, baina gero ja berehala esan zian, beti izan zian mutila, German. Gero, hasi zan, atzeaga botatzen pelikula, eta esan zian, oso garbizion, eta de hecho, bere sabeletik atera aurretik, hau dato kurioso bezala. Niko eta bakat. Bai, gazu, nega zuan da, uste zutela, zakiak jaioko nitzala, eta horren uste zuten, mutila izango nitzala, eta de hecho, izen maskulinoa zekaten pentsauta, pulsera eta dena, eta kuriosua, baina, zure bai. Bai, ni jaio behar nintzen, eta deitu behar nintzen Irene, eta jaio nintzanean esan zioten ez da Irene. Ni Josu. Fuerte, Bai.
Bai, jo, gaina biok kasu berdinen Eta bitzia. ez zuten mantendu nahi izan, beraiek pentsatutako izena. Hombre, eske ja nik pixkat koinan ekan ez bada horra besti bat irene tiene pene eta... Enun nahi horrekin jolastu egia esan. Baina, de hecho, badao, oza, inbeste desinformazioa dao, nik dakatela anekdota bat nire amakin, nik nire amai kontatu nionian, eta nire amak oso desinformatua zeon, ez? Eta nire ama da oso irekia, demente, baino beha da oso humila, oso obrera, eta orduan nik esan nionian, grazia inzian, eta gaur egun graziteia, baino lehenengo gauza esan ziana izan zen, a mi me parece estupendo, nire ama erdalduna da, nire aitaz, baino nire ama baita, a mi me parece estupendo, pero yo no puedo pagar nada, no quiero pagar nada. Tarsan nion orduan, ez lasa josakidetza dago. Orduan eskerrik asko diputazio bai. Izena, nik adidez, nik aldetu nien. A ber, zeka, osea, historia hori eukita, eta esatu igual, izan daiteke politia ez, Josu izena jartzeo, baina egia sekula naizela identifikatua sentitu Josu izenarekin. Orduan galdetu nien, eta euren erantzuna izan zen, igual zitzaiela, izena, igual zitzaiela. Eta orduan esan, bai, ez da, zuei igual baizu, eta neire ez bai eta inbeste deitzen izenak, aurkitu nun benetan deitzen zidan izen bat, eta ez zitzaian hain errexain, osea, izena aurkitzeko prozesu hori niretzako izan zen, hilabete bat buruai bueltaka, gainea, esaten behar dut izena publiko egin alizateko, gizona naizela, eta horre bilintzen bueltaka, eta, benidorra inun bidaia batian, deskubritu nun, German izena, eta alaxe bultau nintzen handik, eta gaur arte. Oso ondo. Begirada bat botako diogu ere harreman pertsonalak eta profesionaletan ebai. Zuen harreman profesionaletan nola ikusi dezue zuen nortasuna, eragin aldauka harreman profesionalak eta pertsonalak zuen nortasunaren eraikuntza hortan? Nik ez dut arazoik euki. Esango nuke igual ere sormenan munduan sartuta ez dakit bai hori, igual jentek beste nola baiteko pentsake irekiago bat du, edo ez dut inoiz arazoik euki. Esango nuke ere gehiago ez, sare sozialetan hasi nintzenetik ere, aktore lanetan aritzeko aukera izan dut, antzerkian, eta aurrera atera ditugun proiektuak izan dira baita kolektiboko historioak ere ezagutzera emateko, orduan. Esango nuke nola baitere lagundu diala igual zentzu horretan, ez? Agian zure kasuan ere bai? Ez. Ez, nik beste alderdia, ez dakit. Claro. Nahi kostatu zait baita ere, eta gauza asko izkutatu ditut profesionalki ere, nolabait, lehen minetek esaten zuen bezala ingurua eroso sentiarazteagatik edo, ezta? Eta ez dakit, fundizio batean lanean ari nintzelako, eta batzuetan pentsatzen dut, ez? Aurriritzi horiek buruan edukita, eta segun eta zelekutan lan egiten duzun, agian zailagoa da. Agian sektoreak eta sektorea da. Hori da, sektorean nahiko zorte duna izan naiz, esan nahi dut, eta EITB eta inguruko, EITB-eri batzuetan GEITB deitzen genion, broma moduan, esan nahi dizut nahiko erosoa zela zentzu horretan, ez? Baina niri kostatu zait horrere, zenbait pauso ematera. Gaur egun, nik antzerkia ikasten egon naiz orain dela gutxi arte. Eta nik duela 20 urte ikasketak egin behar nituenean ez duen ausardiarik izan antzerkian izena emateko, edo nik uste dut orduan ere nahiko pareta jarri nizkoela nire buruari eta nolabait beste bide batzuk hartu nituela, eta orain damutzen naiz, ez? Baina uste dut gauza asko eskutatu ditu dela. Orain nago berriz prozesu horretan, agian pixkat, berandu ez da inoiz, baina gustorago nago egiten ari naizenarekin. Justu galdetu nahi nizuen, ea zein estereotipo apurtu edo negoziatu behar izan dituzuen harreman profesionaletan edo pertsonaletan, bateren bat baldakazue. Ni egia esan oso eskertuan hau nire transizioakin, ze egia da, Eusko Printzes nola baita jaioztan pixkat transizioakin batera gutxi gora bera, eta egia da, nezkala prejuizio batzuk transizio batekin, gero ikusitu danak ez diala guztizola. Eta adibidez, nire kasuan gertatzen ari da gauz bat, behar bada ez genula ikusi o ez dala ikusten lehenago, eta igual generazionala da, ez daki zergatik dan, porque momentu hortan nago. Eta egia da, estenatokian, nire lanpostuan nola baitez, estenatokia dela oso matxista dela ja de por si, esan nahi dut, espazio gehienak eta handienak beti gizonezkoentzak dira, eta egia da kartelan oso polita gatzea, LGTBIQ+ jendia jartzea, baina gero estenatoki txikia ematea.
Eta nire kasuan ikustet musika urbanoan eta Espainia mailan eta dena, oza, ja ez bakarrik Euskadi mailan, publikoak ikuste zaitula beste emakume bat genero urbanoan bezala, oza, beste emakume bat zea, eta jazta, pues, bai, egia da, oza, nire formagatik, oza, nire izaeragatik, nik beti jotze detela, nolabait nire transizioi buruz parraitea, porque nire kasuan oso eskertuan hau eta ez dut euki transizio bat zaila eta gehien bat niretzako divertigarria izan da, ez? Adibidez, izenan erabakitzea horrez, niretzako divertigarria ez da, ni egunero juten nintzen eraman gana eta esaten nion, barbara izango naiz, eta igual esaten nion nire amona, nik dakat amona bat ez dakalula harremona, porque beha da oso gaiztoa. Bueno, ez da oso gaiztoa. Eta orduan juten nintzen esaten nion, deituko nahi zasun, eta orduan, pues karo, nire ama gatztan loka. Eta orduan netzako divertigarria izan da, eta nik uste baita hoi nire musikan o nire eszenatokian plasmatzea, publiko gehiago erakartzeula, ez dana bakarrik LGTBIQ+, eta horregatik panoraman beste emakume batzea eta ja. Nik personalki eta zorionez momentuz lanarloan ez dut arazorik eduki, gauza desberdinak ite ditut eta inditut, eta enpresetan edo, erakunde desberdinetan lanean egon naizenean, nik dakiala behintzat, zuzeneko tratua behintzat egokia izan da, atzetikan zehoz esan badute, nik behintzat ez dut ikusi orduan ez dakit, baina behintzat tratua eta beti zuzena izan da, eta gero, entrenatzaile personal bezala nire kaxa hiltzen naiz, eta bereziki gainera transpersonei bideratuta egiten dut lan, orduan, hor, inongo arazorik ez. Eta, gero, psikologo bezala ere, kirol psikologo bezala ere arazorik ez, bertso irakasle ere ibili izan du naizenean ez eta arazorik eduki, eta gainera, orduntxe, egin ere transizioa, ikaslei ere kaina esente sartzenean gai guzti hauekin, eta gero esanien momentuan, erabat normal hartu zuten, orduan, zorionez, nik ez dut inongo arazorik eduki, baina zoritxarrez nire errealitatea ez da, beste zenbait pertsona transen errealitatea, eta pertsona trans asko daude lanian, ingurune profesionalean baztertuak izan dianak, eta dianak gaur egun Gipuzkoan. Orduan, uste hori ere esatia garrantzitsua dela. Agian sektoreari buruz komentatzen genuen horregatik, ez? Badaudela sektore batzuk oso mutilarenak, neskarenak, eta batzutan ez dirala etiketa horiek apurtzen, ez? Oia, ez, hola, nire ustez, agian osaldatu dira gauzak, baino seguraski zara batian azkeneko emakume izango nintzen kontratatzen. Osa, seguraski. Eta zara bat da, esan nahi dut, ez dala en plan minera izatea o bautematean zehoze bakarrik emakumena dala. Osa, gaur egun zara batian gizonak eta emakumeak daude. Eta seguraski izango nintzen azkeneko dependienta kontratatzen. Eta egia da hoi salatu behar dala, baita. Guztiz. Eta nik uste hemen ere asko sartzen dela generoaren kontua, eta gero baita ere tizpasinaren kontua. Zalantzarik gabe, zuk tizpasina baldin bakazu, segura eski ez dezula hainbesteko arazorik edukiko behintzat. Agurtu aurretik, azken txanda labur bat, baina indartsu bat proposatu nahi dizuet, hitz edo kontzeptu bakarrean laburtu beharko bazenute gaur nortasuna, zer den zuentzat? Bestakit kolaz bat. Kolaz bat. Baina asketa bat ola bakoitzan zauri, desio, bildur eta nahien arteko kolaz bat. Nire antzekoa da, baita, baina sukaldera eramango dut eta errezeta bat. Beitu. Bai, osagai ezberdinek egiten duten errezeta, ez? Iruditzen zait osagai batzuk guk jartzen ditugula eta beste asko kanpotik etortzen zaizkigula. Eta, gakoa dela errezeta horretan oreka perfektua topatzea, ez? Niretzako oso pozgarria da gaur hemen egotea, jabukatzen ari garen ez, horrelako testigantzak entzutea, ze, kriston itxaropena baten dit, eta ez dakit oso pozik entzuten ditut gaur egun, ni baino gazteagoak egiten dituztenak, eta dituzten errezeta horiek, ez, orduan errezeta. Oso ondo, zuen kasuan? Nire uste nik partekatuko berriro nire endokrinoan historia, eta nik uste en plan pieza guztik balio handikoak diala, pieza guztik diala oso onak, eta askotan pieza hori simplemente ez dago
leku egokienean, eta aurkitu behar dezula leku hoi. Eta holaxe. Ba, nik nortasuna hitz bakarrian laburtu beharko nuke izatea. Esango nuke, eta gero ja izatea zer den, bakoitzarentzat norberak hausnartu dezala, ez? Baina nik izatearekin lotuko nuke. Eta egia da baita, guk, adibidez nire generazioak, zuen generaziokoei asko eskertu behar diola baita. Ze zuek hau entzuteko, zuek inzenituen gauzak lehenago. Bueno, eta nire aurretik. Ena izan zan. Justu. Era bat. Ez baino, esan nahi dut. Era bat, eta gainera orain oso konstiente naiz, nire herri txikian, nik ezagutu ditut pertsonak, homosexualak, bezakit, oso egoera ezberdinak izan dituztenak, ni baino zaharragoak, eta batzuetan nik ere ez diet jaramon handirik egin oiei, ez? Ni honi ere izkutatu naiz, edo lehen esaten zenuena, ikuste ban naute honekin pentsatuko dute hau, eta zakizar, ez? Eta orain, ematen diet sekulako balioa, eta joaten naiz gainera beraien gana esatera. Bai, ze hori da, guk egin dugu bidea, eta beste batzuk egin behar izan dute, orduan. Bai, funtsezkoa, egindan lana atzetik. Guztiz. Oso, ondo, eta orain publikoari emango diegu txanda. Hasieran esan bezala, aukera emango diegu edozein galdera edo edozein hausnarketa zabaldu nahi badute, beraiek ere txanda hori eukitzeko aukera. Norbait animatzen alda? Bota. Bueno, nik eskerrak eman nahi ditut ere, ze Gipuzkoako plazara ekarri dizute hainbat errealitate orain arte hemen plazaratu ez dianak, eta hortaz zuen ekarpena eskertu nahi dut. Baina nik galdera bat egin nahi nizueke, galdera asko bururatzen zait, baina bat dago eta da erreferentzialtasunaren. Aipatu dezute, batipat zeuk erreferentziarik edo ez dezula izan, eta zeuk ere esaten zenun bilatu behar izan zenitula YouTubeen edo, ez? Batzutan erreferentzia diren zareten pertsonek motxila handi bat daramazue gainean. Motxila hori zuen gainean eramateak, alegia, erreferente bilakatzeak gertukoentzat horrek, pixu hori zenbateainokoa da? Handia. Galdera oso nahi iruditzen zait. Nik uste neretik behintzat personaletikan, norberak baita ere jakin behar dula norarte partekatu gauzak, norarte ez, noiz, ez? Nik adibidez nire prozesua partekatu dut nik nahi izan detenian, eta hortarako prest sentitu naizelako, eta partekatzearekin, gero ezagite referente naizen edo ez, baina partekatzearekin ni oso gustua sentitzen naiz. Orduan, igual ematen nahi naiz, baina jasotzen ere asko hainez jasotzen, ez da? Eta horregatik egiten dut. Azkenian, niri hori partekatziak ere asko laguntzen dialako, ez? Orduan, egia momentu jakin batzutan, karga hori, sentitu daitekeela, eta, sentitu izan duetela, ez da? Seguntzen bat esponitzezean eta ze momentutan zauden, karga horrek pixu gehiago hartu dezakela, baina orokorrean hori nolabait lantzen edo jarraitu ezkero eta pixka bat oreka hori aurkitu ezkero, niri behintzat asko lagundu dit, eta horregatik nago hemen, bestela enitzan hemen egongo eta listo ez. Orduan, niri hemen egotiak asko ematen dit. Eta, espero dut lagungarri izatea beste batzuntzako, baina hori niri ere ematen dialako, ez da? Eta garbi dago, denok ezakagula hauen beharrik, eta batzuk igual momentu jakin batzutan partekatuko dutela euren esperientzia, beste batzutan ez, beste batzuk igual sekula ez, eta beste batzuk igual beti ez da ez. Orduan, nik uste garrantzitsua dela gure buruari entzutea, eta esatea, pres nago, ez nago pres, zer da niretzako gona. Eta nire kasuan behintzat, nire historia partekatziak niri ere laguntzen dit, eta pentsatziak beste laguntzen dietela, hori, ez? Niretzat ere onuragarria. Egia da, ikono bihurtzen zehala, erreferente bihurtzen zehala, nire kasuan adibidez, zure praimean zaudenian, ez? Nolabait jabaz, zure buruakin segurtasun handia dakazunean eta plasmatzen dezunean, baina egia da, puntu onta iristeko, bidea oso astuna izatean dela askotan eta nahiko txungoa. Eta nire kasuan nik eukidet ezipen bat gaur egun ezagutzeala txoni bezala, ez? Osa, esan nahi dut,
ez ditu naiz auzo batian ezin zenula en plan negarrain, porque negarraite bat zenun, ez zenun bokadilloa. Orduan, nire emaknei irakatxila betik auzo horren arabera, ez? Esan nahi dut, nik beti eukidet erantzuna. Eta horregatik da astun askotan bidea, ez? Porque zu igual junaizu jolastea taia, baina bakizu jolastea taia dala jolastea bronka norbaitekin eta orduan jolasten jarraitu. O zure buru defendatu eta jolasten jarraitu. Eta egia da, hasieran astuna dela eta txungoa dela, baina gero ja hartzezu futxe bat hor, que no te torea nadie, egia esan. Orduan ja gero, evidentemente, segurtasun bat eskuratzen dezu eta ja prime hortan, ja ikono bihurtzea referente, porque ja segurtasun hori dakazu. Eta orduan salatu behar dia beste realitate batzuk daudela, baita ere, porque gu hemen gaude, baino askok ez. Nik adibidez, nik bide hau ez duen hasi ez dakit behartuta zintu nintzalako, edo nik hasi nun beharra nekalako pixkat askatzeko edo ez dakit nire realitateari aukera hori, irikitzeko aukera hori emateko, ez? Ni hasi nintzen ilustratzaile bezala, komiki bat argitaratu nun pertsonaia gehi baten inguruan, eta niretzako hori adibidez terapeutikoa izan zen. Germanek esan zuen bezala, igual horren beste urtetan izkutuan eraman deten hori, ez dakit, oiuka zabaltzeko, ez? Eta horaz izan pixat bidea, eta gero horregatik erabaki nun, baita ere bideoekin eta ekiteko, gurraldeari buruz hitz egiteko. Orduan, nik ez dut zamaik somatzen, niretzako izan da askapen bat edo modu bat hori, ez? Ni hemen eseri eta esateko ni hau naiz eta honekin noa eta gustatzen ez zaionari sentitzen dut, baina nire bidea da. Niretzako ere izan da pixka bat arintzea motxila nolabait eta berak zion bezala ez beti, momentu ilun asko egon dira, baina hau prestatzen eta galderak eta ikusi nituenean pixka bat aritu naiz begira, ni duela 5 urte herriz aldatu nintzen eta orain 200 biztanle eskaz dituen herri batean bizi naiz, orendainen bizi naiz. Eta gogoan dut, bertara joan nintzen, ni bertara joan nintzen ere bikotearekin, gizonezkoa, bertan 2 urte pasa eskaz ezkondu egin ginen bertako udaletxean, eta gero publikoki esan nuen seropositiboa nintzela, ez? Eta gure herrian, 200 biztanleko herri horretan, badugu WhatsApp talde bat, zeinan denak gauden hor, ez? Gauza importanteak esateko. Eta urrengo egunean, nik publiko egin eta urrengo egunean esan nuen jota, nik honekin orain zer egingo dut, ez? Eta esan nuen, agian inorrez da usartuko ezer jartzera, eta nire honek bidaliko dut, ez? Eta bidali nuen, bezperako albistea, eta kontatu nien, hau ere niba naiz, eta pixka bat kontatu nien. Eta jaso nituen mezuak, beti gordeko ditut hor, ez? Baina gogoan dut, emakume batek jarri zuela, Xabin, zu bezalako pertsonak behar ditugu herri honetan, ez? Eta uste dut, publiko egitea gauza bat da, baina orendain bezalako herri batean naturaltasuna ematea zenbait gauzei niretzako oso aberasgarria da. Eta gaur egun bertan bizi naiz, nire senarrarekin eta Pepa, nire txakur Peparekin, esaten lotxa ematen zidan Pepa izeneko txakur batekin plaza ateratzeak, eta gaur egun oso lasai eta pozik nago horrekin. Orduan niri ere lagundu dira, esango nuke bai. Ez dakit beste galderarik edo beste hausnarketarik daukan gure publikoak gaur, beste norbait animatzen dan, zeo zer esaten? Tortilla jan nahi dute ja. Bai, segurazki. Mila esker bihotzez, zuen parte hartzagatik oso interesgarria izan da, eta batez ere segurazki lagunduko du prozesu honetan, zen oraindikan prozesuan gaude eta oraindikan gauza asko daude egiteko, zabaltzeko, normaltzat hartzeko eta abar. Eskerrik asko zuei ere, etortzeagatik, eta ikusiko gara hurrengo saio batean. Eskerrik asko.